erroetara itzul zaitez. Zentzua erditsiko duzu. Irudipenen atzetik egizu laster eta printzipiotik urrunduko zara. Mundu honetako gauzen utxala gaindi dezakegu. Baldin eta une labur batez, soa geronen barnerantza bidatzen badugu. Ardia kabala estimatua da. Esnea, haragia, ilea, bildotxak, larrua, guztiak ditu salgarri. Gauza bera erran daiteke biztan dena, urdeaz eta ostrukaz. Euskal Herriko beste bi abere suerte nagusi ez. Ni baino idazle handi eta saristu dagoarik, hurbiletik eta arrakastaz interesatu zaionez gero, ez dute hemen behirik, are gutxiago euskal behi erorik aipatuko. Erantzi nahi nuke ordera, harriarekin arazo bat gertatzen ahaldela. Haragiak ustu eta urrin berezia du bortitza tentoka malkarretako belar zekenarena. Dalan, senda loizuetatik ibiltzen denarena. Maitatua eta aldi berean gorrotatua. Jaten dugun oroz, haragi horri, Rabele ospetsuak bordeleko bere erietxeko gaixoei gozearen zorrosteko eta hauen harimen baketzeko panurgioren ardien ipuineko gurin malgua dario. Aur nintzenean ez hitzaidan ardikia laket eta luzaz mokofinarena egiten nuen, denek errabiaz ahoratzen zuten. Ezurkan kail edo zungoaren aitzinean, aiarrako zikiro besta batean, arrailduraren arrailduraz, oarkabean, lau kostalete errerik irentzi nituen arte. Ordukoen emutil laguna, begia zulo zoz egokitan. Badakizu zer martzilikatzen duzun? Ontxo ona da oizu. Jardetzi nion ardoa urrupatuz. Zintzurrean behera akuilatzen nituen txitxipuskak hortzekin xeakatuz.